Grabatzen ari garen unean goizeko 3 izateko 26 minutu falta diren honetan, Alberdik eta Egurenek Lauterdiko txapelketako 3. jardunaldian Bilboko Deportibo pilotalekuan jokatu duten norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena Egurenentzat izan da 22 eta 11ko emaitzarekin, eta honen bestez pronostikoak bete ditu Azpeitiako gaurko gazteak. Izan ere, Azpeitiaren arteko derbia izan dugu, eta norgehiagokaren analisiaren hasi aurretik gogoratu 27 urteren ondoren Bilboko Klub Deportibo pilotalekuan, Errekalde erdi-erdian dagoen pilotalekuan, norgehiagoka jokatu direla pilotan eta pilotaren aldeko apustua egin dutela. Kontua kontu, Egurenek esan bezala pronostikoak bete ditu, eta oraindik ere Zubizarreta eta Mataren norgehiagoka horren menturan egon beharra dauka, baina iaia hanka bat finalerdietan duela esan daiteke. Norgehiagoka orokorrean oso baldintzatuta joan da, batez ere Jon Alberdirentzat, ez? Izan ere, hasieratik ikusi da oso tentsionatuta jokatu duela. Aurreko norgehiagokan amezketan Mataren aurkako kolpea gogorra izan zen nabarmen, eta hori gaurko honetan ez guztiz errekuperatuta itzuli da kantxara Jon Alberdi, eta kontua kontu ez du Lauterdiko txapelketa osoan orokorrean bere bertsiorik onena emateko aukera izan Jon Alberdik, eta aldiz gaur Julen Egurenek behar bada ez du norgehiagoka distiratsu bat jokatu ez, baina oso zuzen jokatu du, pilotari abiadura ikeragarria eman dio, eta hori oso garrantzitsua izan da. Eta esan bezala, naiz eta tantoak ez asko amaitu, pilotari abiadura eman izanak frontoi honetan asko ematen du, eta Julen Egureni hori gertatu zaio, ez? Eta hasieratik 12 eta 4ko maitzarekin ere joan da aurretik. Gero Alberdik tantoak egiten zituen, ez, tarteka pare bat tanto edo, eta bazirudien behar bada presioa sartuko ziola Egureni, baina ez da halakorik gertatu, eta azkenerako 22 eta 11 Egurenek horixe, behar bada lehen zatian pilotari abiadura gehiago eman dio, bigarrenean tanto gehiago amaitu ditu, batez ere Ormabikoarekin egin du min handia, Dejadaz ere oso ongi, behar bada ezkerra irez ez ditu beste tamaino tanto gehiago amaitu, baina oso zuzen, oso egoki jokatu da Egurenek, eta Alberdik esan bezala lotuta norgehiagoka, oso presio handiko norgehiagoka zuen, eta punturi gabe joango da honen ondorioz Azpeitiarra etxera, eta aldiz Eguren Azpeitiar gaztea gaurkoan, Alberdi Azpeitiar zaharra edo veteranoa esango dugu, baina Eguren oraindik ere Zubizarreta eta Mataren norgehiagoka horren menturan izango da, baina hanka bat finalerdietan duela esan daiteke. Hauxe izan da beraz, norgehiagoka honen inguruan esan behar genuena. Gero itzuliko gara Ezkurdia eta Peio Etxeberriaren norgehiagoka horren analisiarekin. Bitartean ongi izan, agur.